nik esan behar daukan lehenengo gauza da gustoa ematen duela, ez? Astelen goiz bat horrela astea, horrelako proiektu batekin. Arro egotoko modua, emaudian gaudelako guztiok, Gipuzkoa guztiok, justu gaur kate alegaiaren instalazio berri hauek, zarauzko hauek, ordezkatzen duten edo islatzen duten ba, sensibilidadearen isla edo ejemplo oso polita delako, ez? Guk esan behar daukagu Gipuzkoan, azkenean gure nortasunaren oinarri importantenetako bada solidarioa garela. Horrez esan nahi du, pertsona guztiak diferentea garela. Ez dago bat bestearen gatik berdina den pertsona. Baina diferenteak izan da ere denak dauzkagu eskubide berdinak. Eta Gipuzkoan ikustu dut hori oso garbi ikusten dugula. Eta diferentea diren pertsonak, bai, desgaitasuna dauketelako, edo baita ere bazterkeri arriskoan daudelako, Gipuzkoarrok garbi daukaguna da gizarte osoaren ardura dela pertsona horiek gizarteratzea. Eta inor ezin dela eskakeatu, inork ezin duela bere ardura kanpora utzi. Ez erakunde publikoek eta ez da ere gizarte eragileek. Eta kasu honetan, Gipuzkoan hirugarren sektore bat daukagu, entitate batzu dauzkagu, irabazi asmorik gabe funtzionatzen dutenak eta irabazi asmorik gabekoak direnak, katea legaia da ejemplo bat. Eta eurek askotan, nik esango nuke erakunde publikoak gandik tira egiten digutela. Ez? Guk behar ditu horrelako gizarte eragile batzuk gure ekintza egiteko. Eta Gipuzkoan, Foru Aldundiak bere inbertsioak, bere aurrekontuaren erdia, ia erdia, destinatzen du gizarte politiketara. Instalazio hauek oso politia dira, baino izugarrizko esfortzu ekonomikoa izan dira. 2,8 milioi eurotako inbertsioa izan da, okeraz alemanago, eta Foru Aldundiak milioi erdia jarri du laguntzeko inbertsio hauetan. Horrek esan nahi duena da, Gipuzkoa aurrera doala, baina aurrera goaztela guztiok elkarrekin eta elkarlan baten eskutik. Eta horregatik oso importantea da administrazio publikoak sensibilitatea edukitzea, oso importantea da gizarte eragileak egotea, hirugarren sektore bat egotea, baina importantea baita ere, katea legaia bezalako esperientzi batek lotzea bere burua Gipuzkoako industriarekin. Beraz, importantea da baita ere hemen zaudeten klienteak. Eta nola lotzen dan katea legaia bezalako erakunde bat enpresa industrialekin eta nola ematen dien zerbitzua, nik uste dut hori eredugarria dela eta Gipuzkoan oso ejemplo aurreratua dela. Eta arro gaude. Eta horregatik lortzen dugu guztion artean Gipuzkoa berdinagoa izatea. Eta hori da gure helburua. Hemendik aurrera Gipuzkoa berdinagoa izatea. Besterik gabe, zorionak egin duzuen lanagatik orain arte, eta baita ere animo hemendik aurrera egingo duzuen lanarengatik. Eskerrik asko.